Euskozenoa, euskaldunok etorkizunek badugun hausnartzen duen proiektua da. Euskozenoak existitzeko behar duena euskaldunak dira, euskaldun zaharrak, euskaldun berriak, bertan jaiotakoak, kanpon sortutakoak, baina euskaldunak. Nere kasuan, sukaldaritza lantzen duen arlotikan, gonbidatua izan nintzen, diasporan euskaldunon etorkizunaren inguruan hausnartzen zen sesio batera, eta eskatu zidaten ondoren zerbait sortzeko. Danak espero zuten plater, menu edo horrelako zerbait sortzea, eta inorrek espero ez zuen argazki bat proposatu nuen. Zer da mailinguru bat? Eta zer da gastronomia mailinguru bat gabe? Jente asko daudela argazki honen atzetikan, ideia gastronomikoa izan da, baina gero gauzatzeko garaian badaude diseinatzaileak, argazkilariak, badaude beste nolabaiteko hainbat disiplina oso garrantzizkoak direnak. Gero euskal kulturan badira beste hainbeste ikonikoak diren, agente pila bat ez, dantzariak, musikariak, eskultoreak, pintoreak, baina beste pelikula bat izanen da beraien interpretazioa eta gurean gaur mailinguru batera mugatzea zegokigun. Badaude garrantzia gehiago duten elementu batzuk, adibidez porrua, ez? Oso gurea den barazki bat urte guztian baratzen dagoela, plater guztietan osagai dena, baina beti ere azpiko lan hori egiten dabilena, ez? Gure kasuan euskaldunei tokatuko zaigun bezala, etorkizuna lantzea azpiko lan asko dagolako, lokatzen lan asko dago, baina beti egongo den osagai bat izango da, beti egongo garen osagai bat izan behar dugu, platera handiak sortzen jarraitu dezagun. Batean hausnartu genuen pertsonak egotea edo ez egotearen inguruan, baina gure kultura pertsonak osatzen dute, gastronomia pertsonak osatzen dute, hortaz pertsonik gabe ez legoke Euskozenorik. Mailinguru batean, zorionak, zorigaitzak elkar banatzen dira, azken finean harreman batek denboran iraun dezan beharrezkoak diren gaiak lantzen dira, eta horrek emango digu etorkizun bat. Inor ez da inor baina euskaldunago, azkenean denak jaten dugu koilara berarekin. Eta beraz, mailean egote hutsa nahikoa da. Nire Euskozenoa oso bestelako da. Zuena?